neska gazte polite euskaldun etorriko da gaur. Eta ni adarretan begira dagoen tximinua lez. Baina gaur bai balaike, gaur osteguna da. Iepale, altxaparru! Hiri garaiz etortzia hainbeste kostatzea altzaipa. Barkatu motel. Bakterius, aterako gara jajardo bat, bite. Eta, ze plan zakago ba gaurko? Festatxo bat zakau. Begoren lagun batzuk etorriko itxuk pixura eta zehoze janda ean ta... Neska asko engo itxuk. Ea gaur etxafogon bat botatzen dugun, Zaila ziopa, herriputa untan. Baitu, aurrekoan ikusi nian erreportei bat, goiz egin. Euskal Herriko ligatzeko ituren gainean. Goizegi? Zer dekoi? Goizegi, tira, ilunaren telesaio bat. Ez izenteatzen motel. Bakterius, bizarras, jarriko bajen dostajun, mesedes bideo hau. Ongi etorri, goizegira. Ezkerra Abertzaleak bere txiringito berria aurkeztu du eta Euskal Herritarrok izango da izena. Bai, eta ja jefea ez da izango Joni Diego, soren izango da Arnaldo Otxe. Arnaldo? Ba, izen horrekin ez du aguantatuko, peta batek deabro teatretanen kontzertu batean, baina gutxiago. Bueno, gure lehiaketa martxan dagoela, badakizue, saria flipantea. 1000 peseta kontsumitzeko bale bat, Bilboko aldezarreko gaztetxea. Idatzi fax bat, 37, 15, 35 emakira, 943 prefijoarekin Gipuzkoatik kanpo idazten baduzue. Hori da. Eta orain, reportaje oso ona erakutsiko dizuegu. Zergaitik Euskal Herrian ez dago ligatzen. Mila esker Txurrimuski kolektiboari VHS-a bidaltzeagatik. Bara zerte, asusinari esan. Nik, korbatarekin aurkeztu? Lurra planetan bizi diren espezien artean, giza abereen ugaltzerritoak dira ezpairik gabe, bitxienetakoak eta anitzenetakoak. Euskal Herria izeneko babeslekuan, esaterako, lehorte handiak izaten dira batzuetan, eta giza abereak nora ezean ibiltzen dira bikote bila. Migrazioak ere izaten dira, adibidez Gasteizera, non ostegunetan Euskal Herriko leku askotako giza abere gazteak batzen diren harremanak sortzeko helburuarekin. When I came here, I didn't think that this party is because of this. So, as a visitor, I think, oh, there's some kind of party and there's nice people. And like this, you kind of show, I guess, that you are nice people. I mean, I would know anyway, but maybe other people are going to notice that everybody is nice here. Something like that. Arrek eta emeek beren burua apaintzen dute ahalik eta erakargarrien, eta irribarreak, begikeinuak, dantzak, igurtziak eta hitza erabiltzen dute gustoko lagunak ilikatzeko. Hala ere, naiz eta gehienek ugaltzea duten helburu, ez da gero hain erreza izaten. Kuadrilak, alkola, hatxisa, ketamina, lehiakideak eta bestelako oztopoak gainditu behar izango dituzte. Goizargiarekin, ozta zutik eusten dioten hoiek izango dira ugaltzeko azken aukerak izango dituztena. Ustiei, zaila zeok orduan, kontua duk eustea. Azken ordura arte eta mozkorrik bada ere, baina eutxi. Ta azken orduan, adi egon mugimenduei, gaur bai. Aupa neskak. Aupa mutilek, ze moduz, guztetan jatzu egirue? Jende asko etorri den. Hemen bihar, inorkeztik lan egiten da. Hemen 11 arte, gero alde. Batzuk goiz jaikitzen gaituketa. Lasai, zutik lurrean kondenatu zaren langile tristea. Badakizue, ni beti batekin proiektu ona daukadanean goitizena asmatzen diot. Zu, Nabarrika
jatorrika izango zara. Ta zu, txipiriguai, edo jipitrontxi, zen nahiago duzu. Eta zu, Iñigito. Eta zu, poteito edo potato? Potato, betiko ez jakinkeria. Gasteiztarrak ez gara patateroak, ez arabar guztiak ere. Patateroa bakarrik lautadako batzu dira. Gasteiztarrak babazorroak gara. Babaz orduan. Babazi. Oso nahi, ze ona. Animo jarri, ez zadi mozkortu, kontrolatu, eutxi behar zaiok. Azken ordurarte eutxi. Orain, lasai hitz egin, karta guztiak ez erakutsi. Kaixo, xua badaukazu. Xua, bai, naski. Eutxi, ez dezala interesik nabaritu. Pufa, haze potxoka, ieha! Zelako berua. Kriston girua dago, Bai, kristonak. Kriston giroa bai. Barkatu euskaldun berria naiz. Ta nola duzu izena? Jarri, eta zuk? Ane? Bueno, euskaldun berri, gero arte, xalau. Bai, agur benure eta jainogur. Agur benure eta jainogur. Ia izik baua, hoixe babas naizela, kauen zortz. Tira, eutxi behar zaiok, eutxi. Zeini, zebuz hijoak arrantza. Nik kristoni purdila ikusi zioa bati, eta behia batzu bota zizkiu elkarri. Begiradak bota. Bai, horixe egiten ari nauni. Lehen neska derraparian tokau, eta lerduana baino ez diategin. Bueno, eta zer nahi epa, bakoitzei beria ateatzen zaiok. Hala, isei morala igotzen eri. Nahi dukena, hemen kontua argi zeok. Eutxi behar zaiok, eutxi. Eta aukera agertuko duk. Preste egon beharra zeok ordurako. Hori duk kontua, eutxi. Bueno, Harry, gu bagoiez, ondo pasau. Aizan, ini ikusi aldun. Lehen bateaz ikusiot berbetan ta gero desagertu. Bale, ondi bili bai. Alupa, ligatutik kabroiak, ezer esan gabe, traidoria. Non zeok kamaraden arteko kidetasuna, non elkartasuna. Tira, eutxi jarri, eutxi, oraindik ez duk esan nire azken hitza. Aupa, Ane, ze moduz euskaldun berri? Ondo, eusten. Nola? Zerrez, nire txorakeriak, ta zu ze moduz. Ondo, parranda ederra botata eta etxera. Etxera ja, ba, agian nire bai etxera. Bai, hemen laukatu gelditzen dira. Aizu, non bizi zara, behar duzu etxea laguntzia. Tira, urrengo batean beharko du izan, potxolo. Ze, balgoaz etxera pamposa. Aio, kolega. Bai, ondo ibili, bai. Bai, bueno, Harry, ondo ibili, Eutxi, kakazarra eta kakazarra, merda. Beste gau bat ligatu gabe etxera. Biaramak esnatuko naik eta kolakagoago sanduko diat. Bizitza puta. Noiz ikutuko izkiat nik titiadar batzuk. Neska jator baten musuekin esnatu. Eutxi, kakazarra. Zenbat aldiz itzuli garen etxera mukia jaten Leidi Meri. Bue, nik ez diat problema hori askotan euki. Aizu Leidi Meri, zure zenbagarrena izan naiz ni. Benetan jakin nahirek. Egia jakitea beti ez te komeni, Agian arrazoi duzu. Baina dastatukoen artean zenbagarrena nago. Lehenengo bestetan bai. Etakit ba... Aizu Leidi Meri, nik ere badudala nere bihotz koskorra. Zai, pretandi. Irea hortikan hori entutea, neska horrek
Zeurazki nahi dit, bidurik gabe ikori esatea. Neska hori, zeurazki ere, desio berdinak betena jantzeriek ia bat zaio. Ez pentsak gehiago. Amodioaren aurrean, egia lotxak gabe zaten, ikasi behar